Arratsaldeon guztioi, zer moduz gara? Bueno, gu energiaz beteta gatoz. Bai? Hau da energia mordoa eta emateko ere badaukagu, nahi duzue B vitamina pixka bat, nahi duzue biba zuek B vitamina pixka bat. Arratsaldeon guztioi, Maitane Ormazabalek vitaminak ekarriko dizkigu endometriosiari aurre egiteko gaixotasun hau ezagutzen duten adituekin eta sufritzen duten lagunekin hitz egingo dugu gaur endometriosia. Abia puntua saioaren bigarren denboraldia gaur bertan hasiko da ETV baten, Xabier Madariagak aurkeztuta, ostegunero gaueko 10:00 aurrera, abia puntua. Gaurko gaia, gorputz ez normatiboak. Biba abia puntua. Biba! Biba. Baina taldekideak etorriko dira. Bueno, taldekideak gazteak, hitz egiten duten gazteak hemen izango ditugu. Gurekin interesgarria izango da. Eta bertsoa? Bertsoa ere interesgarria. Guk ere izan genuen gure abia puntua. Izan genuen. Bai, hasiko gara. Bai. Bai. Gogoan daukat gure abia puntua. Duela 3 urte hasi zen kontua. Arratsaldero haze atarramentua. Guri nork ikusiote zigun talentua. Zu geldi zeunden arbola bezala. Adarrak enborrari lotuta neuzkala. Nitako izarrauekin zinbili zambala. Abenturak aurrera jarraitu dezala. Jarraitu dezala bai, eta gaur, momentuz, eguraldira arte elkarrekin bibago, eta bibazue! Izan vitamina endometriosia munduko emakumeen 10%ak pairatzen du gaixotasun hau. Euskal Herrian kalkulatzen da 100.000 inguru edo izango direla. Eta hala ere oso gaixotasun ezezaguna da. Gaur argitasuna ematera gatoz. Eta lehenik eta behin zehazki endometriosia zer den jakin nahiko dugu, jakin nahiko genuke horretarako ginekologo bat daukagu hemen gurekin. Gorka Barrenetxea, arratsaldeon. Arratsaldeon. Gorka, hasteko eta behin, esango diguzu zer den endometriosia, mesedez? Endometriosia da, umontzi barruen, umetoki barruen dagoen ehun endometriala, umetokitik kanpo egotea. Hau da, endometrio hori normalean hilero garatzen den ehun hori, eta hilero prestatzen den orduan izateko eta hilerokoarekin kanporatzen dena, beste leku ektopiko baten izatea. Hau da, ovariotan, peritoneoan, edozein lekutan, sabel barrumean edozein lekutan egon daitekela. Hau da, endometrioaren kokapen ektopikoa, edo endometrioaren kokapen ezegokia. Eta gaixotasun hori kronikoa da, larria da, zer esan dezakegu? Bueno, da kronikoa, etiologia ez ezaguna duena, eta garapen batzutan ez da behatzua dekona. Hau da, kronikoa da, ez da osatuten, betza behar dugu, ehun ektopiko horrek jasotzen dituela, hormonen estimulazioa jasotzen duela, eta orokorrean garatzen dela. Eta aipatu behar, zuk esan duzu, 10%ak duela endometriosia. Egi esan da, orokorrean beti esan da, 10% duela, baina antzutasun arazoa dituzten emakumeen artean, 40%ak du endometriosia. Eta min kronikoa duten emakumeen artean, 60% edo 70% dute endometriosia. Datuak altuak dira eta minak aipatu dituzu. Emakume asko urteetan minez pasa ondoren gero jasotzen dute diagnostikoa. Zergatik datorrain berandu diagnostiko hori? Zoritzarrez normaltzat hartzen direlako hilerokoaren minak. Hilerokoaren minak deitzen da dismenorrea. Eta dismenorrea normaltzat hartzen da leku askotan edo giro askotan. Hilerokoarekin mina daukat eta hori normala da, hartu antiinflamatorio bat akito eta joan gudiatzu eta hortikoak izaten dira. Emakume batek aipatzen badu hilerokoarekin min duela, posiblea litzateke endometriosia ez izatea, baina susmatu beharko genuke endometriosia duela. Hau da, ez da endometriosia azaldu beharra baizik eta
azaldu beharra emakume horrek ez duela endometriosia. Emakume batek aipatzen badu, mina duela, hilerokoarekin, mina duela sexu harremanak izaterakoan, eta horretikoetan beti susmatu behar dugu endometriosi baten aurrean gaudela. Zoritzarrez, diagnostiko nahiko berantier esaten da, ze normaltzat hartzen denez, epea sintomak hasten direnetik, diagnostiko batera etzen garen arte, batzutan sortzen martuko izaten dira. Eta horrek, ondori biditu. Lehenengoa, emakumeak sufritu duela mina, ez jakin barik, diagnostiko bat eukibarik, eta beste aldetik, eritasuna bera garatu dela. Eritasuna garatzen da, estimulo hormonala dauen bitartean, eta diagnostiko guztiak bat eginez gero, posibila litzateke ondori batzuk ekiditzea. Eta emakume batek susmoak izan ezkero zer egin behar du? Bueno, ginekolo batera jo, eta azteketa ginekologikoa eta probak egin da gero, ekografiak eta abar egin da gero, endometriosia sumatzen bada, neurriek hartu. Demagun emakumea gaztea dela, demagun emakumeak 20 urte dituela, endometriosia osatuten da menopausia heltzen garenean. Menopausian endometriosia osatu egiten da. Baina menopausia heldu arte urte asko dira, eta endometriosia kontrolatzen da, edo adegintzen gara kontrolatzen, estimulo hormonala inhibituz. Eta estimulo hormonala inhibitzeko bide ditugu. Bata, haurdun egotea, haurdunaldian zehar endometriosia beti atxedantze egiten du, haurdunaldian zehar eta edoskitzerakoan, edo beste aldetik obarioak reposoan itxi. Eta obarioak obulutegiak reposoan izteko egin behar duguna zera da. Antikonzeptibo, antizogai hormonala kartzea. Hau da, obarioak reposoan izten bat ditugu, endometriosen garapena eten egingo dugu. Edo, bitzienez, progresioa frenatu egingo dugu. Gorkazuk endometriosia duten emakume asko tratatu dituzu. Fisiko ez gain, ze beste ondorio eragiten ditu? Min kronikoa duzunean, eta inork erantzunik ez badutzu emoten, normalean hori sufritzen da. Pentsa, emakume askok mina dutela, sexu harremanak duterakoan, min hori aipatzen dutela, bikotea aipatzen dutela, baina bikoteak posiblea da, bikoteak ez ulertzea. Zeratik emakumeak ekiditzen ditu, sexu harremanak, eta horrek errutasun sentimentua ematen dio emakumeri eta horrek ondorio psikologikoa ditu zagora. Pentsa, endometriosia berak inflamazioa bat provokatzen duela, eta endometriosia duen emakume batek eukialdu 3 motako mina. Bata, inflamatorioa bera, aginetako mina antzekoa, bata bestea da bizterala. Pentsa, zuk jasotzen baduzu ostika bat zure barrabietan, hori pentsa ze mina den, hori 24 ordutan 7 egunetan, astean zehar. Hori, konparatzen baduzu, hori da min bizterala. Eta 3. min mota da neuropatikoa. Batek badu, min neuropatikoa, trigeminal neuralgia eta horretiko mina neuropatikoa oso sakona izaten dira, eta endometriosia duen emakume batek pareatzen ditu 3 mota minak. Hau da, inflamatorioa, bestea bizterala aipatu duguna, hau da, barrabietako min antzekoa, eta bestea da neuropatikoa. 3ak elkartzen badire, pentsa zer nolako ondorioak izan daitezken. Eta hori, bikoteak ez badu ulertzen edo gizarteak edo medikoak ez badu detektatzen, sufritzen da, bakardoean sufritzen da. Gorka Barrenetxea, mila esker gurekin izatearren eta argitasun hauek ematearren aditu baten aldetik, orain lagun gehiago ezagutuko ditugu. Eskerrik asko benetan. Eskerrik azutik. Ongi izan. Eta gai hau goxo tratatzeko bidelagun egokia dator, Biba Maitane, Ormazabal. Kaixo Maitane. Kaixo. Maitane. Ongi etorri. Zuk ezagutzen altzen nuen endometriosia? Bai, nere inguruan emakume asko daudelako, lehen egia da ezetz, baina orain geroz eta gehiago. Eta gaur Gorka ikusita ze ondo, ze ikuste askotan ez, zenbat aldiz hartu zaigun emakume asko itxorotzat, eta ez da txorakeria, ez, hau benetan hartzeko kontua dala, ez, geroz eta jende gehiago konturatzen nahi dela, hori izaten nahi dela, eta gaur ere, hortarako, gure galderatxoak ekarri ditugu, eta da, arrunta da hilekoak min ematea? Zenbat aldiz entzuten den hori? Oso, ez? Normala da, lasai, ez? Nik uste gaur hau dela gaurko gure super galdera, lehengo galdera, hau erantzungo deguna. Zein harreman dugu hilekoarekin emakumeok? Hau ere beste relazio potente bat, ze oso geizki eskortzat hartu dugu. Nola ikusten da hilekoa gizartean? Zikina, txarra, horren dikan ere bada ere. Iragarkietan ez? Ez ordena oso pompoxo eta politxa da. Ordena egan egiten dugu hilekoarekin. Endometriosiari emakumei eragiten dien gaixotasuna izanik garrantzi txikiagoa ematen zaio?
Pentsa, ez ezaguna izatera arte. Bai, hori da, ez? Eta askotan txorotzat hartura arte. Orduan imaginatu zenbatera egin duen emakumena izan edo ez. Bueno, hau erantzungo diogu gaurkoan. Ba, Maitane, oso interesgarria berehala izango gara Oso zurekin. ondo, orain arte. Eskerrik asko. Eskerrik asko Maitane, eta guazen gure beste gonbidatu batekin. Larraitzek hasieratik sufritu ditu hilekoaren minak eta oso gerora jaso zuen endometriosiaren diagnostikoa. Nola bizi du hau egunero, nola egiten dio aurre, gurekin da Larraitz Amezaga. Kaixo. Kaixo. Arratsalde Larraitz, ongi-etorri. Arratsaldeon, eskerrik asko. Larraitz, zu noizetan nola jabetu zinen endometriosia zenuela? Bueno, izan zen, 29 urterekin, ni ja egun baten natu nintzen izugarrizko minakin, ezin nintzen tente jarri, eta, aurkitu ziaten kiste handi bat, eta esan ziaten, normalean ez dugu ja operatzen, baina, mina askorekin zabiltza, badago torsio izan daitekena, eta kendingo dugu, eta esnatu nintzen operaziotik, izan dugu zala hauza txiki bat, eta nila notatu nuen hemen zerbait egin diate. Eta hor duen etorri zan ziru jaua, eta kontatu zidan, zirekin indutela, kistea zala endometrioma bat, kendu ziaten obario ezkerrekoz erdia, eta neukala aderentziak, nozkan aderentziak, hori umetoki kanpoan, maskurian, esteetan, rektoan, eta dena pegatua beraien artean. Larraitz, diagnostiko hori jaso arte nolakoak ziren zure hilekoak? Beti, nik txikitatik eduki ditut oso mingarriak. Gero egia da jundirala okerrera. Baina beti eduki izan ditut mingarriak, bai. Eta gero diagnostikoa aurretik, jaso aurretik pentsatzen dugu, konsulta asko, mediku asko pasa behar izango zen dituela, ezta? Bai, azkenean, lehenengo pausua izaten da, zure medikura jun, eta esan ez, niri asko ematen dit, nire amarekin juten nintzen, ematen dizu medikamentoa pairatzeko pixkat mina, ez? Eta horrek ez badizu balio, pixka gehiago, eta bestela, normalean esaten dizutena da, pildora hartu, eta horrekin suabeago izaten dirala hilekoak. Eta, gero etorri ziren sintoma ezberdinak. Eta gauza bakoitzerako mediku ezberdin batera juten zera. Eta denek esaten dizute proba guztiak ondo ateratzen direla. Dena ondo daukazula. Orduan bai. Eta gainera hori bakoitza espezifikoki mediku ezberdinetara juteko. Gaur egun, zein da zure tratamentua? Oraintxe bertan, nik egiten dutela nire kabuz da alimentazioa zaintzen dut, oso importantea, eta gero daukat tratamentu hormonala, nik daukatela momentu honetan diu espirala hormonekin. Eta gaur egun zure hilekoak nolakoa dira, hobetu dira, ez? Operazioan ondoren hobetu ziren pixkat. Gero tratamentu ezberdinak probatu ditut. Denak dira hormonalak, baina niri hormonak gaizki erortzen zaizkit, orduan nago pixkat orain ikusten ekilibrioa, ez? Ze medikamendurekin nagon hoberen eta denek daukate zerbait. Orduan hori eukidet progestinako medikamendua, gero pildora normala, antikontzeptibo kombinatuana, eta horren nago probatzen diuarekin. Eta ia esan diuarekin daramatzat bakarrik 4 hilabete. Lehenengo 3 hilabeteak izan dira oso gogorrak, ze gorputza adaptatu inbar da, eta oraindik ez dut kontrolatzen. Egia da azkenekoa, izan da 10 egun, hilekoakin, eta 8 egun ohean. Hori ere nahiko gogorra da, Oso. Esan duzu elikadura zaintzen duzula, hain garrantzitsua da? Bai. Bai? Bai, nik sintoma eukinun puzten zaitela asko tripa, eta nire garaian, diagnostiko gabe, probatu nuen, ingo dut hilabete vegetarianoa, ingo dut hilabete veganoa, probatzen, ez? Eta ez zidan egiten, eta gero ja diagnostikoa eukita, esaten dutela, izan behar da, alimentazio antiinflamatorioa estrogeno gutxirekin. Eta esan kanbio izugarria. Orain ez dauzkat hainbeste, badauzkat, baina hobeto mina ere jeisten dizu,
Eta bai, niretzako izan da oso garrantzitsua, elikadura. Endometriosia kronikoa da. Bai. Horrek esan nahi du, betirako izango duzula. Nola egiten diozu ideia horri aurre? Zaila da. Ze alde batetik daukazu, eraman dezun beti mina esan dizutela dena ondo zegoela. Jo, ez nago txoro, ez? Badauka honek azalpen bat. Baina, karo, gero ikusten duzu azalpena eta esatezu, a ber, lehenengo ez duzu ulertzen, ez dagolako informazioa, gero ikusten duzu betiko izango dela, eta ez dakizula hobera edo txarrera egin dezaken, ze izan daiteke progresiboa, eta nire kasuan izan da progresiboa. Orduan, alde moduan, a ber, niri gaixotasuna barneratzea lagundu didanak izan da informazioa. Informazioa, ulertu zer den gaixotasuna, dagon informazioa ez, baina ulertu zer den eta, nola funtzionatzen duen nire gorputzak eta zer egin dezakedan gutxienez hobetzeko. Endometriosiak hilekoari bakarrik eragiten dio, edo ze beste min eragiten ditu? Bai, sintomatologia izan daiteke oso, handia. Nire kasuan adibidez, nik eukidet hori hileroko mingarriak, ovulazioan baitare, sexu erlazioan ere mina, nire adibidez ere asko inflamatzen zaitzati guzti hau, eta baita dentistak esan di seguraski endometriosegatik handala, bizkarreko minezugarriak inflamazioarekin, hankak batzutan kostatzen dela, nik eukinun baita ere operazioa baino lehen komunera jotean odola. Ez dakit, pertsona bakoitzak gainera ezberdin eraman dezake, sintomak ezberdin eukiditzazke, eta oso handia da, ze azkenean da gaixotasun bat inflamatorioa eta sistemikoa, ez da hormonekin erlazionatua eta zikloarekin erlazionatua, baina azkenean gorputz guztikoa da. Larraitz, pasaduzun guztia partekatzeko pandemia garaian etzinen geldik egon, sortu zenuen endofeliz. Bai. Zer da hori? A ber, izan zen, gaina hori sortu nun, operazioa bukatuta, egun berberan, sortu, horra zen dena, ez? Hasi nintzen niretzako informazioa pilatzen, ikustena ea zer zan endometriosia, ze tratamendu dauden, zer egin dezaken nire aldetik, eta sartu nintzen emakume askoren, Facebooken daude talde asko endometriosia daukaten emakumeena, ez? Pixkat laguntza moduan. Eta hor sartu nintzen, pixkat laguntza eskatzeko, ez? Eta konturatu nintzen baita ere emakume askok, ni baino informazio gutxiago zutela eta lehenagotik diagnostika eukizutela. Eta horren zen, nola partekatu dezaken nik informazio guzti hau eta azkenean sortu da, bere martxa hartu du eta sortu da liburu bat, benekartu dana. Eta liburu batera baino lehen egin nahi izan nuela bideo batzuk YouTubeen, pixkat jendea identifikatzeko, ze oso gaixotasun solitarioa da. Eta esplikatzeko pixkatenen ere esperientzia eta jendeak ikusteko. Eta hortikan sortu da dena, orain martxoan atera da, 8an atera zen. Berria da orduan. Bai. Eta hasi naiz biratxo bat daukat, aurkezpenak egiteko. Eta oso pozik, lehenengoa gainera, aurkezpena ez, baino Euskadiko elkartearekin egin nuen hitzaldi bat. Diagnostikoa eukin nuenean, lehenengo gauza ere beraiei deitu nien, egia esan asko lagundu zidan. Zertan lagundu izute, elkartekoek, Euskadikoek? Claro, ni momentu hortan alemanin egon. Orduan ezin ziaten esan zein den protokoloa, nora jo, ze igual, nutrizionista bat espezifikoa ona dela ontarako, ez? Claro, hori ez, baino hori zer den, non bilatu informazioa, laguntza beharko banu, hortarako oso, ez dakit, oso kate polit bat dago. Eta laxo hori bat ere badaramazu, zer adierazten du horrek? Hau da, gure kolorea endometriosiaren aurkako borrokaren lazoa. 14ean orain izan zen
nazioarteko eguna. Eta, bueno, hilabete guztia, ditzen diogu hilabete horia. Martxoan hilabete guztian zehar egiten dira ekintzak, da pixkat ikusgai gehiago emateko, eta azkeneko larun batean udaletxeak taola pizten dira horiz. Bueno, tartetxo bat hartuko dugu Maitane Ormazabalek berak ere baduelako zer kontatua. Maitane, zer duzu iradokitzeko, zer duzu esateko? Bai, bueno, Larraitzak esan du ez, bera kontra etorri izan hori alde jarri zon endofeliz honekin ez. Bueno, guk aur nahi dugu baita beste 2 dosi vitamina eman pixka bat gai honi. Hilekoarekin daukagun harremana aldatzea. Guk oso kontzeptu negatibotzat hartuta daukagu, eta kontzeptu negatibori aldatu beharra daukagu ze erabat positiboa da. Zergatik esan positiboa? Lehenengo gauza, entzun digun bezala ginekologoari eta baita ere beraiei. Mina ez da normala, ez daukagu mina izan beharrik. Eta hilerokoak egiten gaituna da, datu esanguratsuenetako bada, emakumea gehiago bizigea hilerokoa daukagulako. Faktoretako bat, ez faktore bakarra. Baina faktoretako bat hori da, zergatik gure gorputzak hilerokoarekin desintoxikatu egiten duelako, garbitu egiten da. Eta gizonezkoek normalen ez daukate kapazitate hori guk hilerokoarekin daukagun bezala. Hori lehengoa, eta ez da zikina. Hartu kontutan garbitu egiten gaituela. Orduan gu bete hartu dugu zerbait zikina izango balitz, eta tratatu barra daukagu zerbait oso ona eta zaindu beharrekoa. Ze ez dugu zaintzen, eta hau da gure bigarren gakoa. Emakumean zikloak zaintzaren importantzia. Gu ziklikak gera. Ni ziklika naiz, ni oantxe bertan menstruatzen nago, hilerokoa daukat, eta gaur hilerokoakin nagonean, nago askozaren nekatuago, ez nago hain komunikatiba, hemen komunikatzen ari naiz, baino ez naizen komunikatiba, etxean gehiago nago deskantsatu egiten dut. Eta guk 4 fase ditugu hilabete osoan zehar, orduan, errespetatu beharra dauzkagu. Ni gaur oso aktiba jarriko banintz, ez nintzak egongo errespetatzen ere prozesu propioa eta hilerokoaren prozesua. Orduan, ni gaur errespetatuko naiz eta hemendik ateratzean nire etxera joango naiz goxo-goxo deskantsatzera. Baina normalean ez diogu hori egiten, eta hortarako zer da oso garrantzitsua? Autoezagutza. Ezagutzea, ni hilabete horretan zehar 4 zikloiek nola pasatzen ditudan. Eta ez gea esagerada batzuk, ez gea histerika batzuk, eta egia da hilabetean zehar estado edo emozional desberdina ditugula, eta garrantzitsua diela errespetatzea. Maitane Ormazabal, benetan interesgarria, eskerrik asko, beste behin. Aizu, Larraitz, endometriosia ibilbide profesionalean oztopo bat izan daiteke? Da, nik uste. Azkenean guk kronikoak gera, paziente kronikoak gera. Orduan askotan bajak hartu behar ditugu. Eta karo beti dago beldurra, ez diate berrituko kontratua, edo zelan egin dezaket, uzten didala baitaren niri deskantsua. Eta aurrekoan egon nintzen hitz egiten eska batzuekin, eta batzuk esatuzten ez nik aukeratu dut hau, ze honekin egin dezaket, nire gaixotasunarekin konpaginatu dezaket, eta niretzako adibidez ere, orain da momentu baita ere inflexibo bat, ez dakit nola esan, planteatzen dutela. Planteatzen dut, etorkizunean nola ikusten naiz, eta zertan lanean, porque azkenean, zure pentsamentuan dago denbora guztian, oztopo bada. Larraitz, Maitane hizketan jarri dugu, baina zurekin ere hitz egin nahi du. Beraz, segizazu bere ondora eta ea zer galdetzen dizu. Kaixo, Larraitz, etorri. Asko ikasteko daukagu eta txokotxo hontan ikasteko gogondiarekin. Larraitz, hitz egin dezu ez, pixka bat, baino psikologikoki nola eragiten dizu endometrosia izateak? Karo, lehenengo gauza da diagnostikoa eduki baino lehen, ez? Hor da zati bat, dala zuk minak dauzkazu, esaten dizute dena normal daukazula, dena ondo dagoela, pentsatzen dezu zuk ez diala benetakoak, zuk egiten dituzula, zoratzen hasten zera, nik ansiedadea eta paniko atakeak ere eduki izan ditut, eta hori da zati bat, ez? Eta gero ja diagnostikoa daukazunean, barneratu behar dezu,
hori gaixotasun kroniko bat dela, ez? Horren onarpena Eta bai, eta onartu behar dezu zure gorputza, ze zure gorputza da. Bai. Hor beste prozesu bat dago. Bai, bizatitan orduan, ez? Nire kasuan bai. Zurean bai. Eta zenbat negar, zenbat impotentzi horren atzean? Asko, baina hala ere nik uste askotan gordetzen dugu, eta ez degula kanporatzen benetan beharrezkoa dena, eta nik uste asko izan direla, baina beharrezkoak baino gutxiago, hori bai. Bai, barruraka gordez, hemen hasi gehaia pixkanaka ez, aztu behitu kanporaka izea. Eta harreman sexualetarako, bikote harremanetarako, zer eragin dizu, nola eragin dizu? Ni hasi nintzen minekin, orain dela 8 urtola, orain dagoen bikotearekin. Eta, karo, hasieran diagnostikatu gabe egon. Orduan, horrela mina egiten dit, zer raro, eta bueno, jun medikura, dena ondo dago, ez dakit zer, hola. Eta, bueno, egin genuena da, pixkat moldatu, ez? Azkenean, sexu erlazioak beste modu batera eraman. Egokitu, ez? Zuen egoera. Gure egoerara egokitu, orain badakigula zergaitik zan ere, lasaiago, baina baita ere arazo berdina daukago, ez? Orduan, gero ere min hauekin libidoa jaisten zaizu asko, orduan bera da nire, bera egokitu behar da nire egoerara. Bai, bikotekidea esan dezu ere, norri izan da edo zeintzuk izan dira momentu hauetan, ez? Zure vitamina prozesu guzti honetan? Nik zorte asko daukat. Bai, nire familiak eta lagunek eta nire bikoteak beti sinistu naute. Amak beti eraman nau medikura, ginekologaren gana, Ze ondo hori, ez? Eta ia esan oso pozik nago, orain ere proiektu berriarekin izan dut sentimendu oso politak, eta bai, egia esan tristez badaude... Sinisten ez dieten. Bai, eta daude historio oso beldurgarriak, ez gogorrak, beldurgarriak. Zurea behintzat ez, baina nik ezin dut dezer txarra esan. Bai, hori ere ez, eskertzekoa. Hori da, eskertzekoa da. Eta berriro gaixo larra ez, berriro berdin, zenbat alizentu marra izan dezu hori? Neri ez diate horrela esan hainbeste berriro gaixo ez, baina bai esan diatela, dena daukazu, dena tokatzen zaizu. Oain zer gertatzen zaizu ez, baitare interes moduan lagunak, ezakit, baina bai hori ez, eta adibidez nire bikotearen amak diagnostikoa jaso baino lehen, galdetu zionik hori, aizu eta larraitz asko dago gaixo ez, askotan dago gaixo. Badakite zer dagoen eta ondo daramagu baita ere alde hortatik, baina bai dela konturatzen dira eta hor dago. Eta gizartean gaixo egoteko eskubidea badaukagula, ez? Euki beharko genuke. Hori da, eta gaixotasuna eramateko. Eskerrik asko Larraitz, Juan Zetezke Berrio Xabi eta Maialena, eta ederra liburuarena, Eskerrik asko. Zuri. Aupa Larraitz. Apa, Larraitz. Kaixo. Gustora gontzara? Bai. Txokotxoa ondo dago. Bueno, eseri lasai beste lagun bati ere esango diogu sartzeko, eta honi buruz hitz egiten jarraituko dugu. Iratik 33 urte ditu, eta komplikazio asko izan ditu endometriosia dela, eta gaur egun menopausia induzituan dago, eta aurrera begira ama izatea ere badago bere asmoen artean. Gurekin da Irati Arroyo. Irati, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Nietorri. Irati, eta zuk noiz jaso zenuen diagnostikoa? Nik diagnostikoa 24 urte nituenean edo horrela. Ja, 10 urte edo. Eta orduan, bazenekien zerbait endometriosiari buruz, erabat ez ezaguna zen zuretzat? Lehenengo aldia zen hitz hori entzun nuela, eta gainera kostau inzitai, ikastea, izan zen baita pixka zaila, hasieran ez nuen inoiz entzun. Eta ordura arte nolakoak ziren zure hilekoak? Oso gaizki pasatzen zenuen? Nik izan ditut oso luzeak, eta odol askorekin.
Orduan zaten zen pixka, neke asko, eta igual, 8-10 eguneko hilerokoak, bai? Baina gero hasi nintzen, ja, gorputza ama izateko edo prestatzen danean, hori hasi nintzen, ovulatzen negoen momentu hortan, hilabete batetik, hileroko batetikan bestearen erdian edo, hasi nintzen min oso gogorrak edukitzen. Egun baten izaten nintuen lurrean usten zidaten minak. Beraz, etzen hilekoa bakarrik, gero ovulazioarekin erantzi, horrek luzatu egiten zuen zure mina, ez da? Hori da. Eta zuk zenbat aldiz entzun zenuen normala zela? Pila. Eta nik normaltzat hartuta neukan. Urte askotan egon naiz pentsatzen normala zela. Nire amak adibidez, esaten du berak uste zuela igual endometriosia zeukela, baina, gero, hileroko oso txarrak izan ditu beti, orduan, berak ere esaten ziren, normala da, bai? Eta, bai, nik uste dut indegula pixka normaltzat hartu, eta gero jendeak ere esaten zizun, behin urgentzitara jo nintzen, eta bertako medikoak esan zin normala zela. Esan zin ibuprofeno bat hartu, poltsa beroa jarri, eta hala. Orduan, ni hasi nintzen, esaten, igual normala da. Eta orduan normaltzat hartuta neukan nik ere. Eta zuk min handi horiek, min jasanezin horiek izaten zenituenean, zer egiten zenuen? Etxean geratu, aurrera jarraitu? Eski gertatu, bai, aurrera. Gertatu zaizkit gidatzen, kotxea gelditu leku baten, eta esan, pasako da. Lanean gertatu zait, bilera baten, eta isilik egon naiz. Bilera horretan aguantatzen egon naiz. Lankide batek lurrean ikusi duenean esan zinez ez, hau, urgentzitara eramango zaitut nik. Baina, bai, aurrera jarraitzen nuen. Ez nintzen, ez daukan beste aukerarik niretzako, aurrera jarraitu behar nuen, eta normaltzan jo nintzen dana hartzen. Eta noiz erabaki zenuen zerbait egin beharra zenuela? Ja ikusi nuenean, hilerokoa eduki eta 15 egun horietan hasten nintzala urduri jartzen, egun hori iritsiko zelako, esan nuen, hau ez da normala. Ni ezin naiz egon pentsatzen mina etorriko zaitela eta ja urduri jartzen etorri baino lehen agortu esan nuen, hau ezin da normala izan. Ez zait inporta zeinek esaten dian normala dela, nik medikoaren gana joko dut, esango dut, hori, begiratzeko. Eta egia esan nire kasuan, seitun hasi zidatzen begiratzen, eta orduan, baina erabaki bar izan nuen, ez zala normala, nik baita. Eta behin diagnostikoa eskuetan zeneukanean, endometriosia zeneukala egiaztatu zenuenean, ginekologoak ze proposatu zizun? Lehenengo gauza pastilla antikonzeptiboak dira. Hori da esaten dizuna, orduan nik inoiz ez nituen hartu leheno, eta ez zan nire intentzioa, baina hori da ematen dizutena, eta aukera bakarra hori izan. Eta gero kontrol bat edukitzea, ikusteko nolatzi joan. Eta hobekuntzarik sumatu zenuen? Gutxi. Zertxo baita agian, baina gutxi. Oso gutxi. Aipatu duzu nola urgentzietara joan behar izan zenuen, ez da? Gau batean urgentzietara joatea ere tokatu zitzaizulako, zer gertatu zen hor? Ovulatzen egoen egun horietako batean, ohean harrapatu ninduen, eta izugarrizko mina hasi zitzaidan. Ezin nintzen altxatu eta mutilari esan nion urgentzitara jo behar dut, porque hau ez da normala. Urgentzitara jo eta froga pila bat egin zizkidaten, eta batean neuken kistetako horietako bat lehertu egin zen, orduan peritonitisat sortu zitzaidan eta kirofanoan bukatu nuen. Operatu egin zintuzte? Bai. Zer moz joan zen operazioa? Ondo, ez zidan denbora eman pentsatzeko, ni hor batean anestesistakin egon hitz egiten, eta ondo juntzan, oso gaizkin entorrelako, eta ondo juntzen, bai. Eta geroztik beste tratamentua duzu, zertan datza, tratamentu hori? Orain dauket menopausia kimiko bat. 3 hilabetero injekzio bat jartzen dut, eta horrek egiten du nire gorputzak hilerokoa ez edukitzea. Eta gero beste pastilla batzuk hartzen ditut ere, menopausia horren kalte horiek pixka bat kontrolatzeko edo hobeto eramateko. 33 urte dituzu, tratamendu hau kanpotik ikusita nahiko gogorra dela esan genezake. Zuk segituan erabaki zenuen baietz? Hain beldurra neukan minari, ez nuela gehiegi pentsatu. Gainera ez dizute aukera gehiegi ematen. Hori da,
edo berriro hasiko ez zara dardarka mina datorrelako. Orduan, pues bai, gogorra da, pentsatzea batzutan esaten dut, ostra, menopausia dauket. Batzutan da, ez como, 33 urte dauzkat eta menopausia daukat, baina oraingoz lehen soluzioa hori izan zen, eta... Eta menopausia balin badukazu ezin momentuz behintzat ama izan, badukazu, badago hori zure planetan? Bai, badago, eta gehien bat dagoena ere da medikamendu hauek, nik ez dut bizitza guztian medikamendu hauekin egon nahi. Orduan, bai nahi dut nire gorputza prestatu medikamendu hauek kentzeko edo ahalik eta gutxiago erabiltzeko. Eta ama izateko hori egin behar da, osea, medikamentu guzti hauek kendu behar ditut, baina, karo, jenia pentsatzen dut, mina berriro etorriko da, ez? Orduan, jun behar nahiz pixkat prestatzen, min horiek ez edukitzeko, edo gutxi edukitzeko. Eta nola prestatzen da gorputza horretarako? Azkenean gu jo behar dugu, berak esan duen bezala, beste gauza askotara, fisioterapia, naturoterapia edo espezializatua hilerokoan, hor vitamina desberdinak hartzen dituzu, elikadura oso garrantzitsua da, kirola, nire bidez pilates egiten dut, estiratzeko, gure gorputza dago horrela. Azkenen gu gaude beti beste nor daukagun min hori, eta gorputza gogortu egiten da. Orduan, junbar gara hori dana soltatzen. Eta hortako beste metodo batzuk eta beste bide batzuk aurkitu behar ditugu. Irati, zuk ere ezagutzen duzu Endo Euskadi elkartea, zertan laguntzen dizu? Egia esan, niri zalantzatan askotan, ez? Igual, ni urtero nijoa gurutzetako unitate berezi bat dago endometriosiarena, orduan ni Bilbora nijoa gurutzetara urtero, eta, karo, urtean behin nijoa, errebisioa egitea, eta batzutan ateratzen naiz galdera pila batekin. Nik ez dut ulertzen, igual beraiek esaten didatena. Orduan, normalen askotan da, hartu, eta hasten naiz email baita idatzen Endo Euskadiri, ez? Eta niretzako baita, hobeto ulertzeko dena, edo nire zalantzak eta... Eta zein dira ohiko zalantza horiek? Hori, igual, medikamentu hau betirako eduki behar dut, edo, ezagutzen dezuen norbait, medikamendu hau kendu duena eta mina daukena, edo, azkenen beraiek gu bezalako jende askorekin daude harremanetan, orduan informazio asko daukate. Eta, igual, besteen adibide horiek ezagutzeko, oso ondo dator. Irati, Maitane Ormazabal gure vitaminak zurekin hitz egin nahi du. Hortxe haukazu behar, segi gazai. Vale. Eskerrik asko. Kaixo, Irati. Kaixo. Zenbat aguantatu behar izan dezuen, benetan. Aguantatzen dugu. Hori da, aguantatzen zuen. Mendikan entzutean, mina nik sentitzen ari nintzen, benetan. Minataz hitz egiten, min hori zendunean, garresi egin ahal izan bat zendun, ze garresik? Ze esango zenduken? Gelditu. Gelditu, mesedez, gelditu. Osea, azkenen nahi dezu, gainera zure burua dago esan dudan bezala, badaki datorrela. Ez bada gaur, bihar. Orduan beldurra daukazu, eta saude esaten, etortzen danean, mesedez, motza izateko eta gelditzeko ahalik eta azkarren. Hemen oain zuri entzuten ez, hilekoa, menopausia, hormonak, zer eragiten dizu emozionalki Irati guzti horrek? Oso gogorra da, azkenen batzutan esan daten bezala, nik pentsatzen dut, ostra, menopausia dauket. Batzutan ez zea konturatzen, zure gorputzan haizean aldaketak egiten, orduan, barda nik uste dut zure burua ezagutu eta jakin ze momentuan zauden, eta aurrera jarraitu, hori da daukezun. Gai honek ere ez, bai, hilerokoak edo zen gaixotasunak ere badauka ez, autoezagutzaren garrantzia, eta hemen ere ez, esatea, onartu beharreko momentua ez, eta guzti hori. Ebakuntza esan dezu, baina ze pasarte gogorra, ebakuntza horren ondoren, beldurrak esnatu ziren, mamuak azaldu ziren, gaur egun nola daude beldurroiek Irati? Hobeto daude, baina egia da, operatu nindutenean, nire burua zegoen, gaina asteburu pasago nintzen mutilarekin, eta urrengo egunean, bapaten urgentzitan zaude, kirofanoan, orduan hor beldur izugarriak sortzen dira, eta denbora batean egon nintzen igual oporretan juten manitzen edo asteburu pasa,
ospitalak bilatzen, hotelaren ondoan ospitalak daude, edo egongo naizen lekuan gertatzen bazait berriro norbaitek lagundu halko dit, beldur horiek denboran egon dira, orain ja ez dut begiratzen. Orduan, nik uste hobe dijoaz dela, baina... Beldurra mamoiek uskatu dituzu, pixka batean. Beste batzu datoz, horrekin beti datoz, baina hori pixka bat. Beti daude mamuak bizitzan, bizirik gaudelako. Eta Irati, bide hontan, Larraitzi galdetu digun bezala, vitamina C pertsonak izan zure ondoan egon dienak. Jo, nik ere sorte auki dut eta oso garrantzitsua da vitaminak eukitzea, hartzea vitaminak ere barrurako, baina pertsona vitaminak edukitzea oso garrantzitsua da. Nik familiarekin asko hitz egiten dut, nera amarekin pilo bat, porque nera ama gaina identifikatzen da, uste du berak berdina pasa duela, baina pasa du. Eta ez zekien, ez? Ez zekien. Asko ulertu nahiko da bera ere, ez? Bai, asko, eta berarekin asko hitz egiten dut, eta lagunekin pilo bat. Osea, normaltzat hartu dut ere hitz egitea. Nik uste beharrezkoa dela, eta mutilarekin noski, azkenen zure bizitza partekatzen duzun pertsona horrekin, hitz egin barra dago, eta bion artean ulertu egoera. Ekipo bat sortu, ez? Hori da. Ekipo bat sortu. Zue bioi entzuten, borroka asko egin beharra izan dezue, borroka honetan insistitzeak eta esateak eta beste mediku baten gana jutak eta beharrezkoa izan da? Bai, eta nik uste dut, nik garai batean normaltzatatzen duen mina, baina ez da hori egin behar. Insistitu behar duzu lehengo zure buruarekin, eta gero besteekin. Norbaitek normala dela esaten badizu, ez da normala, mina ez da normala. Bai, orduan hau ze garrantzia ez, batzutan toaia botatzen dugu, baino ez jarraitu, insistitu ez zaudete txoroak. Eta benetan jun ateren bat irikita aurkituko dezuela. Harremanetaz ere hitz egin dugu, eta Gorkak ere esan du erruduntasuna sortzen dela ez, harreman sexualetan, eta zuk erruduntasun hori sentitu dezu momentun batean? Ez gehiegi, nik uste da azkenen sortea auki detelako jendeak ulertu eta beti sinistu ditelako, eta nire naiz pertsona oso positiboan ikuste. Orduan ematen dio pixka da nahi buelta. Ondo. Ez da nire errua, hau dauket, hori da. Buelta ematen. Hau naiz ni, Bai, txamponaren bi aldeekin. Eskerrik asko Irate gaur ere, nik uste emakume asko ere gaur lehen aldiz ere agian entzun dutela gaurko hitz hau, eta beraientzako hori izango dela argibidea, beraiek orain argia jartzeko bideo nahi. Así que benetan eskerrik asko, eta joan zitezke berriro, Xabita Melena. Mila esker. Zuri. Haupa, Irati, izatoz berriz ere gure gana. Ondo. Zuek Larraiz eta Irati agian Larraiz Ugandik hasita zer esango zeniek emakume edo neska horiei, mina handiak jasaten ari diren horiei, eta agian orain lehenbiziko aldiz entzun duten horiei? Nire aldetik hilerokoak ez du mina egiten. Mina baldin badago beti zerbait dago atzean, bai nekatzen zaitula, prozesu bat da, eta dena, baino ez du minik egin behar. Eta, medikuak ez badio azalpenik ematen, nik gomendatzen detena da, elkarteekin harremanetan zauden komunitate bakoitzan bilatu zure elkartea, ze beraiek esango dizute ze protokolo segitu behar dituzun, iristeko, behak esan duna, gurutzetako adibidez Euskal Herrian Bilbon dagoen unitate espezializatura. Ze badaukagu eskubidea. Baina ez dakigu nola iritsiarea eta askotan gure medikuek ere desinformazioa daukate eta ez dakite horrea bidali gaitzezkela. Orduan, hori. Zer diozuzuk Irati? Bai, guztiz ados, bai. Nik uste dut mina ez dara normaltzat hartu behar. Nik izan nintzen lehengoa normaltzat hartu nuena, eta mina badago jo behar da espezialista baten gana, Bilboko Gurutzeta ospitalera, eta esan duen bezala elkarteetara, azkenen informazioa hor dago eta behar dugu. Maiten Ermazabal, zuk zer diozu gaurko hausnarketarekin? Beraien esaldi hartzenet ere ez, hilerokoak ez daukala minik eman beharrik, baina era berean esan dugu ziklikak gerala, eta orduan ez gara esagerada batzuk, ez gea histerika batzuk, eta bai, hilerokoa daukagu. Eta hilerokoa daukagunez, eta autoezagutza hori balima daukat, zaindu egin nahi deten ez nere burua, orduan aukeratuko dut zer behar deten momentu horretan naiz eta kanpokoek ez ulertu. Eta benetan hilerokoari eman behar diogu bere espazioa, ze horri esker, asko zera hobeago edo osasuntxoago bizigera, hasi que gora gure hilerokoak.
Maitan Ormazabal, eskerrik asko gure vitamina besarka handi bat zuretzat. Eta agurtu aurretik, Larraitz, hor liburuan zerbait dago idatzita, ezta? Bai, bueno, ale hau zuen, bueno, bibazuek talde guztiarentzako ekarri dizuet. Eskerrak emateko gure gaixotasunari ahotsa emateagatik. Eta dedikaturia eta guzti. Bai, eskerrik asko. Plazera handi bat izango da irakurtzea, esan duzu, Nik uste hor, endometriosiari buruz jakin behar den guztia dagoela, orduan, espero laguntzazkoa izatea. Endometriosia ez ezaguna da, espero ezagun gaurtik aurrera, ez hainbeste edo gutxiago izatea. Eskerrik asko bi hoien izateagatik, bezala handi bana. Mila esker. Bueno, eta guazen bidaian edo egin dezagun bidaia orain Euskal Herrira, Ipar Amerikatik 53 gazte datoz Euskal Herrira, Euskara ikastera eta 53 familia behar dituzte uda honetarako. Amasei eta 25 urte bitarteko euskal komunitateko gaztea zara? Badakizu zer den ateak ireki ekimena? Ateak ireki da Estatu Batuetako euskal komunitateko gaztei bideratua den programa berri bat. Eta asmoa daukagu loturak eta harremanak sortzeko Euskal Herriko jendearen eta Estatu Batuetako euskal komunitateko gazteen artean. Aurten gudan, Estatu Batuetako hainbat estatutako gazteak etorriko dira, hona Euskal Herrira. Hori da, bai. 3 asteko egonaldia egingo dute. Eta txango batzuk egingo dituzte Euskal Herria ezagutzeko eta gainera euskara klaseak jasoko dituzte euskara ezagutzeko eta beste hainbat kulturari dagokion eta bizimoduari dagokion gai landuko dituzte. Nondik etorriko dira Euskal Herrira? Leko askokoak dira. Esate baterako Kaliforniakoak, Nevadakoak, Boisikoak eta beste leku batzuetakoak. Goierriko hainbat familiaren bila zabiltzate, Estatu Batuetako gazteak euren etxeetan arditzaten, ezta? Hori da, bai. Gustatuko litzaiguke gazte guztiak hemengo familien etxeetan lo egitea. Eta horren bidez, espero dugu harreman sakonagoak egitea eta hori. Gau eta egun euskeraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amespa miren nahi alabaizik. Proiekturen adibiderik argiena zuzara, Estatu Batuetatik hona etorri, Euskal Herrian sartu, hemen kultura, hizkuntza ikasi eta bat gehiago zara. Bai, egia da, Wyomingen jaio nintzen, eta han hasi nintzen, ezin nintzen, eta gero unibertsitateko ikasketak bukatu ondoren erabaki nuen hona etortzea eta euskara ikastea. Orduan, iaz, 2021ko iraian, etorri nintzen Euskal Herrira, eta hasi nintzen euskara ikasten urrengo hilabetean, urrian, eta jaia zerotik hasi nintzen. Naiz eta aita euskalduna eta bertsolaria izan, inoiz ez nuen euskaraz hitz egin hona etorri baino lehen. Beraz, jaia zerotik hasi nintzen eta orain bidean nabil ze bat azterketa egiteko. Urte eta erdi euskara ikasten eta horrela solasten zara. Hori da, bai. Pejondiz, Eskerrik asko. Zubezalako eredu gehiago behar ditugu euskara. Bai, eskerrik asko. Bibazu. Bai, bioz inolako zalantzari gabe, eta entzun duzu, 53 familia behar ditugula uda honetan, Ipar Ameriketatik, euskaldunak etortzeko euskara ikas dezaten, eta orain abia puntua gaur iluntzean Euskal Telebistan estrenatuko den saio arrakastatsuaren bigarren denboraldia, justuta gurekin ditugu, bi partaide, Maria Blanco eta Borja Martínez de Antoñan. Arratsaldeon. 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 Abia puntua zer da? Kazetaritza saio bat da,
esperimentu soziala da edo lagunarteko solasaldi bat da? Wow, ba, pixka. Igual denan arteko nasketa igual aldu izan, bai, ojo. Bai, ze galdera ona. Bai, pixka dana izan da, ez da, gizarte esperimentu bate izan da, baina hori, lagun artean bizi izan dugu, ordu, bueno, esperientzi nahiko kurioso izango litzake, bai. Eta zuek ikusleak gonbidatzen dituzue aurreiritziak eta pentsamoldeak birplanteatzera, ezta? Eta ondorioak noren esku geratzen dira? Nik uste bakoitzanen esku. Nik uste bakoitzak begira eta irakurtzen duen moduan geratzen dela ondorioa. Ze ondorioa bakoitzan nik uste desberdina dela bakoitzantzat pertsona eta ikusleoko bakoitzantzat. Guk lan hain deu, pixka aztertu dugu, eta bain zuek, ez, etxetik pixka notak hartuko dituzuen ikustet. Ba, utziko izugu hor pixka eta hausnartzen, gero, glota junda, ojo, kuida, oso esan du hauek. Bueno, guri asko gustatzen zaigu hausnarketak egitea, oso interesgarria izango da benetan zuek hemen izatea, eta elkarrezketaren ondoren guk ere gure ondorioak aterako ditugu. Iragarkiak eta berehala abiapuntua. Arratsaldeon guztioi berriz ere bueltan gara eta notizi bat eman behar dizuegu. Paul Urkijoren Irati filma EITBek lagundua historia egiten ari da. Inoiz izan den euskarazko filmik ikusiena da eta gainera azkeneko 3 asteetan jarraian Euskal Herriko zinemetan gehien ikusi den pelikula. Beraz, zorionak Euskal Zinema egintzaria izu eta oraindik ez baduzue ikusi, oraindik badago aukera gure zine aretoetan Irati pelikula eskaintzen ari dira, mesez, aukeratu eguna, apuntatu agendan, eta joan, benetan pelikula zoragarria delako eta zorionak Irati pelikulari. Zorionak, Paul Urkijo artista bada, Xabi? Guk hemen baitugu beste bi artista, momentu hontan. Leire Martínez eta Mikel Elizegi. Zitz egiten ari ginen, horari ginen. Ez dugula pelikula ikusi. Ez duzu ikusi? Baina zuek ateratzen zarete pelikulan, ez da? Seguru bai. Zuaitz artian da, bai, seguru. Bueno, momentuz disko txokoa eta gure txokoak. Hori da, momentuz. Eta gero Iratia gian. Bueno, gaur gauean programa zoragarri bat bigarren denboraldiari ekingo dio abiapuntua, programak benetan interesgarria gogoetak egitera eta ondorioak ateratzera emango gaituen programa eta bertako bi protagonista izango ditu gurekin. Biba Maria Blanco eta biba Borja Martínez de Antoñana. Biba abiapuntua. Apa! Kaixo, arratsaldeon. Bueno, urduri zaudete? Ni goguekin nago. Bai. Osea, azkeniak, klaro, grabatu dugu, baina nola geratu da, ez da? Orain ikusi egin behar duzue. Inbeste denbora, inbeste ordu, bota, abiapuntua, inda, eta iritsi da. Eta iritsi da momentua, ez da? Bueno, iritsi da eguna eta zure txarrez gaur Xabier Madariaga gaixorik dago. Utxe egin digu, baina etxetik ikusiko du, abiapuntua seguru, eta bidazuek ere, bai? Beste Xabier bat badago, hemen, baita ere. Maria eta Borja, Maria, zein da orduan abiapuntuaren helmuga edo zein da abiapuntuaren helburua? Nik uste da abiapuntuan helburua izan dela gu pixkat, ez, pertsona hauen bizitzan jartzia, nola esperientzia, ez, adibidez, besoa falta zaion pertsona bat, edo pixkat, ez, jendian arabera, pixkat ikustia, gizarte anitz baten bizigea, pentsatzen du gure burbujitan gaudela, baino ez, azkenian, nola da bizitzia egoera hontan, ez da, eta... Uau! Zestutik, zestuar bat ateatzean nian pixkat... Egin ez da nahiko harrituta geratu nintzen, ni, bizitako guztiakin, Asko bizitzen ditugu. Bai. Eta birplanteatzen dira aurreiritziak, gure pentsamoldeak, hori da ikusleari luzatzen zaion gonbidapena, ez da? Baina badago nobedade bat aurtengo edizio honetan, bigarren edizio honetan, zein da nobedade hori? Uste gaina daudela edizio honetan bi. Bi nobedade? Bi nobedade daude. Bai. Tira, jota. Aurreko denboraldian, egotezian denbora guztin, momentu oro 6 gazten. Bai. Gazte berak. Gazte benak, astero. Oaingoan ez. Oaingoan gazte pila gaude eta orduan gaude astero. Oain batzuk gaude, urrengo gazte mestatu eta orduan aniztasun hori erakutsiko dugu, bentsat. Eliteko holograma hundi bat. Jende gehiago hartuko du parte, esan dezagun. Hori da. Eta horrek ito oso berezia, eta beste nobedadia da, Xabierrekin egon geha gaztiak, lehen holograma bezala saltzezan, eta orduan gaztiak etzekain kontaktuik Xabierrekin. Eta izan da izan, Xabierrekin kontaktu hori, kriston berezia eta oso polita izan da, zen ikusten Xabierre harrituta geratu da momentu askotan. Bai, ze azkaila, klaro, danak desberdin pentsatze, oso kastin ona indute,
Zoriontzekoa Eta, da. bai, zoriontzekoa da ze kastigon, ze pertsona, ze anitza izan dan, eta azkenean horre bakizu. Gatazka ez da bidazko sortzeu. Borja, 6 gazte, astero, 3 bikotetan banatuta, oso okerrez baldin badaude, eta errealitate ezberdinak ezagutzen dituzue, baina nola pertsonak ezagutzen dituzue, zuen buruan hausnartuz, irakurriz, zer egiten duzue? Guk jutakea, azkenean, pertsona horien bizitza edo pertsonen egunerokotasuna ezagutzea. Osa, gu sartzen geha, behaien etxeetara sartu geha, behaien lantokitara sartu geha, behaien familiak ezagutu ditugu. Orduan, gure helburua zen pixkat, gu genezkan aurre iritzoiekin, hautsi edo hausnarketa bat gelditzia guretzako. Usted, bai gelditu dela mundu guztiantzat, o guretzat behintzat, gai bakoitzakin klik bat dugu. Horren, helburua bazan, hori, ezagutzea egin, zazkenean, gauza da, zu elkarrizketatzen, beste gauza da, zu pertsona hori ezagutzea. Eta pertsona horrek erakustia benetan, bitu, ni hola bizinez, eta gainera, zaiatu zaitez ni bezala bizitzen egun baten. Eta horri da, azkenean, no? Nire zapatetan jartzaiez, hori da. Horrela ja, eritzi bat edo esan nahi balin baizu. Empatia hori landuko duzuela. Bero, ostegunero gaueko 10:00 gaurtik aurrera abia puntua ETV baten, gaur lehenbiziko atala, aurrerapen txiki bat. Mutilao. Ai, ama. Ai. Ama, ni lodia naiz, baina kirola egiten dut. Arraroa egiten ala. Niri bai. Ez dut inoiz pertsona aloi bat ikusi. Estarreko gara bakoitzak leku batean, eta ikusiko dugu iaien jendeak zuekin, adaniekin esertzen den, eta ia nola doan. Ziur zauz. Ba, inoski, tira. A ver, es que ez dut asko sinesten. Bueno. Barkai gazo, baina ikusi ba, probatuko du. Niri pizka zaila iten zait imaginatzea, ja, bueno. Niri be. Ni gezurra zela pentsatzen, no? Eta ikaragarri eruditzen zait. Osa, flipauta nago. Negar gura zartu zait. Wow. Lehenengo aia da idu jabek ikusten dituzuela? Batzuk bai. Bai. Batzuk bai, egia da. Gero, aste artean eukien baita prentxaurrekoa eta horre berriz, klaro, ingenun, wow! ginen gogoratzen. Ze pasa zan, ze ingenun, ze... Eta programa honetan parte hartzea lagundu dizue, zuei, bai? Nei pila bat. Bai, asko. Osea, nahi ez da egon, nahi pertsonak ez dakit baina, ez da egon, ez da kapitulo bat, bukatu eta esan, pues ya está, ez bat zeon, edo hitz bat, edo hausnarketa txiki bat, edo aurreritzeak puskatzea bat beti onda. Eta egon diala gaiak, Bueno, lehendabiziko programa honetan ikusi dugu gorputz ez normatiboak, ezagutu dituzuela. Zer topatuko dugu gaur, Maria? Gaur ikusiko ditugu, hiru realidade desberdin, eta egile esan... Ni geratu nintzen harrituta. Osa, nik buritoko zitzaigun realitatea nik behin ez nun ikusi, ez zitzaiten toka, bueno... Eta ni geratu nintzen ja, zenbat oztopo dazkan bizitza, osea, ezin nun siniztu. Erosketak iteakuan, zaborra, zan, osea, zenbat zailtasun dazkan, ez da, esaten baino, nola da posible, osea, pentsatze dugu, gizarte baten bizigeala, jau, reu, eta jau, bueno, ostra, zenbat landak hau niteko gizarte bezala hondikan. Beraz, hor aurreritzi asko daudela konturatu zarete, adibidez gaurko gaiarekin, Borja? Bai, nik uste, aurreritzi pila da eskola, eta gorputz ez normatiboekin igual, aurreritzi gehienak. Ze pentsatzen dugu gara indikan, pentsatzen dugu gaur egun, Mariak esan duena, supermodernoa geha eta hau guztia, gero aurkitu geha, eta ni aurkitu nezaren ere beste protagonistakin bande, osa, nahi izan hitz bat, no, ez gaitasuna. Zenbat planteatu izan detenik, gero hortik honea, hitz hori, no, ez gai, ez zara gai, eta nik gautu entzan hitz horrekin markatze hitzuna, no, gorputz normatibo bat ez da gai, zer egiteko. Gaur ikusiko dugu, ikusi barra zuten, potente dator lehenengo kapitulu. Bai, ikusi dugun aurrerapen horrekin, inolako zalantzari gabe potente dator, bai. Bueno, 6 gazte, saioro, 6 gazte, Xabier Madariagarekin batera, ze profiletakoak zarete? Oso ezberdinak zarete, Maria? Oso, bueno, lehen izan bezala, osea, indue casting lan bat izan dela zoragarria. Osea, geha, nik uste azkenean hori horreatik hain beste eztabaida, ez da, ze juntatze ginean danok, nine hon ja, ja baneki, klaro, azkenean oso pertsona ezberdinak gauden, eta bai, dana errespetatu berda, baino ez maitia. Osea, dana, nire ustez dana, ez da errespetagarria. Gauza batzuk zure honetik ateratzen zintuzten? Pilua, bai. Zatezien, kamaratzetik Maria, ni, bueno. Adibidez zer, Maria?
A ber, nire fizikuan, pertsona lodilla, argala, ez dakit, ez lehen ikusi dauna, eta lodilla izan da kirola itezu. Eta zu neurona, a ber, oso zana. Ez que bai. A ber, mesede. Eta zue biok elkarren artean oso desberdinak zarete? Ojo, cuidado, Da, gea desberdina, baina egia oso desberdina gea, baina pentsatzeko eran bai konektatze dugu. Gu ez gehu asko txokau nik uste dut. Ez dugu asko. Baina, esate baterako, zerbait ikasi duzu elkarren gandik, zerbait erakutsi diozu elkarri? Nei Borjak erakutsi dit, da gaina beti izaten gilon, Oye, emozionaten. Bai. Ez zerberdina, bak, ni oso azkenian, dana juntatze ginean eta gure iritziak ematen genitu nian ikazkenian batzutan gaizki pasatzen nun. Oso la defensiba jartzen nahi izaten, nolala iken eska, 21-22 urtekin gauza hauek esatia mesedez. Borja, ikustezen hortx, Maria. Nik ez ditola pentsatzen, Maria, lasai da, nia egia Borja, lasai hartu berda. Ni Borjatik hori ikasi, lasaitazun, pausa momentu hori. Ez dirudi, baina batutan lasaia, obeintzat ez denun. Guazen lasai hartzea kontua, ze bakoitzak gea meselakoa gea, eta ezin da. O aldan, zehatuko gea ez jartzen oso tentxo. Eta ausarta izan behar da aurre iritziak publikoki biluzteko? Osea, nik hasieran, castinga pasagen unian, izan zala presentziala, ordu beteko deia. Eguna jatzen aizala, Erikei deitu nion, zala lankide bat. Erik, igualatze botatzen naiz. Maria, nola, Erik, osea, igualen nago preparauta Euskal Herrian aurrian nola bilusteko. Nahi horiek bikinitan paseo hemendikan, nik ze pentsatzen Maria nolakua da. Asko edakie, horretik ondazkatain lagun gutxi. Ona, Maria, ona. Baina azkenien da, ostras, oso potentia da, zu era horta bilustia, ez da. Ez da erratxe izango kamaran aurrean, zu hori dena kontatzea, Maria. Eta momentu txarrak ere pasatuko zen dituzten, pentsatzen dut. Maria, ni 3 programa grabatu ditut, eta 3etan etxea jatzen nintzen, laguna nuntzau bete. Osea, zerbezito bat berde eta ze pasaudan, eske... A ver, eske, ustez izun programa, zugutez nian etxean, iguatzen nahi zebai, Maria denik grabatu genuen ebai... Gorputez normatiboa. Gorputez normatiboa, grabatu genuen, etxea bidean, kotxian kintua zen endan. Baina, ze ikusi deuz, zein deuzet, zer da, osea, ke pasan, osea... Ez baten un gai bakoitzekin zaten zenula, jo, adibidez, no, zare, zuzela, betiko gaia diata. Betiko gaia dian, jazuzta hartu zaitez, baten bizitzan... Zukitzen zaituzenean gertutik, desberdina da, ez da? Hoi da, ez da berdina. Jartzen dizuzenean horrian, da, venga. Hombre, eta sare sozialetan gainea, ligatzeko aplikazioan inguruan, eta... Maria, nahi dezu itzein bueno, eta... Ez que, klaro, era horta bilustia. Aurrerapena badaukagu, eta badugu hemendik aurrera ikusiko dugunaren zatitxo txiki bat, ikusiko dugu zagertu. Ea. Planta esarie sekula harreman irekia eukitxie? Ez da pensatu ere. I polema italea, no? Ba oso, no? Zema zeate poli hortan. Bueno! Esperimentu batengo guoin, eta ikusiko gu jentiek zela reakzionatzen daben kolorien azala dalata. Barkatu pareja, badeko zuez 50 zentimo trenerako, mesedez? Ai, ama, mila esker benetan. ¿Me puedes dejar €1, porfa, para coger el metro? No. Ligatzeko aplikazio bat errealitatera eramango dugu. Gustoko dituzuen pertsonak momentuan aukeratuko dituzue. Ba... Eskubira, Jon, bai. Lasaia eskerre. Zein naiz ni, baiet, errezetzateko pertsona hauei... Ze moduzko esperientzia izan zen zuentzat? Osea, nahi oso gogorraintzit zaiter. Enun bate ondo pasa, ze pertsonai bai edo ez ezati haula ezagutu gabe. Ostra, gizon honen reakzioa behiz Ja, eta jarri du aurpegiratu txarra, Gaingabetzen da esnea. Danak emoten da. Si, oso txarto. Behi guztiak ematen dute osoa, ez dago desnatada. Estamos dándote egun, non, Peñita. Bakizu zein da? Iban, tío. A ver, cariño, aquí es un montón. Bueno, hace caipilla, denetarik. Sortzi. Hori bai gogorra, aurrez aurren norbait esan, venga, eskerra, eskubi. Ez que ez zuzuk ez, porque, claro, zu Tinderren, inorko ikusi gabe, bai ez, jo, zuz horrez zuten, da baina ez zu horpegira, zu bai eta zu ez. Bueno, baina hori hipokresia izan ditzek, ez azken finean berdina da. Baina, pertsonatik begita bitzu jozu momentuan, ez? Bueno, gai asko, arrazakeria, bizitzeko eredu desberdinak, sare soziala, genero identitatea, genero berdintasuna. Zein da zuek gehien ukitu zaituztena? Ni egia esan, gehien harritu zine izan zen bizitzeko modu desberdinetan. Junginen toki batea, danak harritu zin. Eta nik uste,
oso programa interesantia dela, eta bai, ikusi behar deun zerbait dela, ze gero, azkenean gero bukaeran, ez? Guk zeite deu, gizartiatik ostra, nik esaten, bueno, nik kulerito batzuk erabiltzeitut, konpresak ez erabiltzeko, eta kitxo, hortik aurrea birziklatu, bueno, eta ze gehiago. Eta beste batzuk zenbat emateuen, eta guk ze gutxi, eta oso, ni nire ustez oso programa berezia izan zen, eta pilo bat harritxu zin. Eta zuretzat, Borja? A ber, nik dazkat bost gai. Baina, a ber, dia, denetik ateatzen zen, ateatzekotan, nik maitasuna gaian flipau ino. Abai. Porque guk ikusten duen maitasuna, eta normalian betiko maitasuna mota daude. Nik pentsatu, zeman maitatzeko modu desberdin daude. Osea, flipatu ino, zeman konzeptu, zeman desberdin. Baina, guztia ezin da ulertu programa batien. Bai. Zure da. Eta ikusi behar da hori ere bai, denak. Oso interesgarria. Abia puntua gaurtik aurrera ostegunetan Euskal Telebistan, eta orain diskotxokoa, Leire Martínez. Karo, eske musikarako denborarik izan altzen duten. Gutxi. Bueno, ba, orduan etzen duten izan, gaurkoan izango. Abitu ba, eharra hori. Orduan zurekin hasiko naiz, Borja. Eta zuk aukeratutakoarekin. ETS etxean ezagutzen alde zute ETS taldea. Aldiz esango banu Entol Sarmiento hori bai, ezta? Bai. Bueno, ba, zuengatik topa, kantua. Aukeratu duzu. Kantu motibagarria da, baina zergatik aukeratu duzu? Musikagatik, letragatik? Nik aukeratu batetik letragatik ziritzen, letran mesua kriston polita dela, azkenen zuegatik topa, norbait ite jozuen kanta delako, eta entzututen bakoitzen, Miremonetik honea tortzion, horiotik honea, venido da toda makina, motivatuta, Bueno, ba, ea gudanak motibatzen garen, ETS Entol Sarmientorekin. Historioa kontatzeko ahotsak prest ditugu, pena dederragoa zuekin bagaude. Bizi berritzen ditu herriko plazak, zuek aurrean zaituztegunean. Gure arimasua eta arnasa zuek zarete eta zuengatik topa. Borja, politia. Gaina bakoitzak berdu motibatzeko kanta batzuk. Hori hona da. Bai, egia da. Eta gainera, etortzean kontratu naiz, abia puntuarekin zerikusi handi dakala. Badu, bai. Historio bat kontatzeko ahotsak prest ditugu. Ara, begira. Konturatu gabe, begira. Gau kontatu naiz, Zer garrantzitoi diren letrak, abestien letrak, Bueno, zurekin, Noa Maria. Noa Maria. Eta, beida, arraroko partez, esan dit, txoritxo batek esan dit, normalean euskal kantuak eta euskal taldeak ez dituzula. Hori da. Gogoko bai, baina ez dituzula asko entzute. Ez, nik itet itzein eta entzun. Abestilla, ez nire uzatzezki kantu dantzagarriak, nahi regetoia eta... Hori ere badakit oso dantzazalea zarela, eta igual kantu honek badu dantzarako, ez? Janus Lester aukeratu zu, eta bere maitasuna itxon ondo esaten duen, maitasuna tabu. Kantua. Bai. Ezta? Zergatik aukeratu zu. Atu arnaza, Maria. Atu arnaza. Letrarako zoragarria. Osea, ni kriston persona romantika naiz eta oso nerekin dato. Ez dut ematen igual, hola, baina oso romantika da. Bai. Oso gero proba txiki bat. Bueno, Borjak esan digu, maitatzeko era eta budu Ni gorreatik asko maite naiz eta oso nerekin dato. Eta nere... Gainera, oso ondo abesten du, ezta? Bai, daka hotza. Dezagun ba, Janus Lester eta maitasuna tabu. Daka hotza. Izateko neita behar dudan oro, beldur banaiz, azkarregi joan da dena galtzeko. Noiz bihurtu da, maitasuna tabu, eizeak eramaten dituen hitzorietan. Noiz bihurtu da, maitasuna tabu, eizeak eramaten dituen Zeri aukerak eta ona. Onak, eta biek badute abia puntuarekin zer ikusia, bitzek badute hor... Nik uste baiet. Bueno, ba, zuzeriko musika gustatzen? Gaurkoa zoragarra. Benetan zoragarria da. Ikusten zut hemen etxea jendez gainezka dugula. Ba, banoa zuen eta gurtuko ditut.
Gure gaurko lagunak, Erromintxelak, arratsaldeon bi batzuek eta Jon García, ezta? Gurekin hitz egin behar dut. Pare bat galdera bai? Bueno, badakizuen azken lan honetan, jazzaren sustraietara itzuli zaretela, baina baita Afrikako erritmoak eta Europako musika tradizionalakin horre egin dezutela nahasketa bat, nola lortzen da hori? Nola liteke? Bueno, Afrikatik erritmoak hartu ditugu, pixka bat erritmoa sinkopauak, eta gero musika europearretik, melodiak, harmonia, eta hori nahaztuz, euskera sartuz, zer lortu dugu. Badakit danak Donosti eta Iruñako konserbatorioan ikasiak zaretela, jende asko zaretik, ikusten zaituztugu, nola eramaten da, zea hor taldekidetz hori eta danak hainbeste jenden artean ibiltzea, nola da? Ez da erraza izaten, azkenien bakoitza bere agenda dauko, baina moldatzen gara. Eritzeekin, arazorik ez, agendarekin gehiago? Agendarekin gehiago, bai. Bueno, zer da gaurkoan eskaini behar diguzuena? Nork erraneni, guk ikusitako abesti bat. Zuena. Bai. Gustatzen zaizuen. Danak prestetxean, espero, Hemen dituguta, Erromintxelak eta Nork erraneni. Zergatik ikasi, hanztekoz gero, zergatik ikasi, ikasiak oro, zergatik ikusi, hainbeste lurralde, hainbat jende, zergatik zertarako, nork erraneni, hemen orani. Nork erraneni. Ezer ezin eutzi, zergatik lastan du. Ezer ezin eutzi, zergatik iuindu. Bihar edo etzi, non naiz neu izango. Bihar edo etzi, non naiz neu izango. Zergatik zertarako, nork erraneni. Hemen orani. Nork erraneni. Eskerrik asko, eskerrik asko Leire Martínez, oso proposamen politia gaurko ere. Esan dugu abia puntua gaur abiatuko dela bigarren demoraldia, baina horrek esan nahi du lehenbiziko demoraldi bat ere izan zela. Eta horretaz, eta gaurkoa eta zera ez badaki berak agurtu bezagun, Janire Matilla, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Janire, zu lehenbiziko demoraldian egon zinen, konta iguzu, zer izan zen zuretzat abia puntua? Niretzat abia puntua izan zen esperientzia bat super heavy, ze, karo, behizik izan gendu zen situazio asko, inoz ez dozuzenak bizi, ez? Eta, klaro, gero beraiekin egoten, adibidez, lehenengo maialen patxo bat ikusten egoten bada, ze, maialen ez gogoratuko naz bizi guztixan. Zan, bera itxu geratu zan, eta kontauz oskun bebai zelan geratu zan itxu, eta hori izan zan super impactantia bebai. Eta hori, bizitzia, beren egunerokotasuna, gu bi bebai, begiak tapauta, eta hori, izkilara batzu jaitzi. Jan, dia situazio asko,
nik ez dut azenak inoz bizi, orduan eske, karo, azten zara, beraien azalian sartzen, eta oso gogorra zan, eta nik gogoratzenaz, igual gaur, bizitzan gendu situazio hori, eta geratzen zinean impactauta, baina gero zendun interiorizatzen, eta egunetara igartzen zendun hori, hori super fuertia zala dana. Janire, beraz, ez da momentuan ikasten dena bakarrik, baizik eta gero denborara uzten duen alako barne mugimendu bat, ez da? Bai, nik usten dut momentuan bertan, gauza askotaz bai konturatzen zara momentuan, ez, bizitzen zauzen momentuan, baina ez tozuz barneratzen. Hori da ja, nik usten dut denpora batera gero, orduan jazten zara konturatzen, eta zelako, beraientzako zeinen zaila dan, egunerokotasun bat itxia, ero kalian bertan, ez? Zenbat oztopo dauzen, nik konturatu nintzen ipini sostianian begixak tapauta eta makillagaz zenbat oztopo dauen, zelako bilurragaz junbia zaran kalian, eta zelako indarra dakaben, kasu honetan maialen, ez? Baina, bizi izan genduzen hainbeste gauza, eta danak zian, nik usten dut urrengokoa zala urrekoa baino gogorra, holan, pum, pum, pum. Eta eta nik nauzkan, dana, oinetzat etortzen zelan dan, prejuizio danak. Orduan gihun nintzen danak apurtzen. Aurreiritziak apurtzen, Maria eta Borjak buruarekin Aurreiritziak, hori da. Zuentzat ere gogorra izan da? Bai, gogorra izan da, azkenian, beste pertsona baten papelian jartzezean momentutik, ez da, eta gaizki sentitzezeaz, esatezu, jo, nikain erresa dakat eta zukain zaila dakazu, zeba dakau, ez? Eta geni pena hori ematezian. Bai. Eta pena ere ez dezu sentitu, naiz, azkenean ez da gauza bat, ez da bea pertsona bezala ematezigula pena, ez da zebaiak hori esatezu zer, ez, guratik ez sentiu, azkenean da hori, segun zegoeretan, zeba dakate hainbeste zaitasun, mesedez. Errestuko jo elkarri bizila, mesedez. Horratik zuet oso garantitxo dela, olako programak itea eta ohartzenetan, zegoazinen oso biztiga, oso ondo biztiga, jo, hartzea, ze beste realitate dauden, eta ikuste haien bizimodua, oso importante dela, eta benetan, pintzatzeko, esate dugu, bizuen moderno gara, eta nik ez dauzketa aurreritzik, ez dauzketzu, behitu gorrozte egunean, Ez que aurreritzien historia ez doa moderno edo ez moderno izatearekin, ez da ere gazte edo ez hain gazte izatearekin. Ze aurreritziak dira, eta askotan nola ezitu gaituzten, zein izan den gure, testu ingurua, non bizitu garen, horrek garantzan dira. Eta hor konturatuko gara bai askotan kejatzen gara tonterikin. Zenbat tonterikin kejatzen garen. Eta iruditzen zaigu askotan gure realitatea bakarra dela. Hori egia da, arrazoia. Janire, pertsona hobe bihurtu direla ere esan dute. Zu nola aldatu zaitu zure egunerokoan, zure esperientziak? Nik hori esan behar naman bebai. Nik usten dodala gauza bat, pertsona modura bebai, hobi hau haitzen gaitzun pertsona. Esan duguna, aurre iritziak ditugu danok. Eta jente askok esango da, nik ez dakat aurre iritzirik. Danok dekogu zozegaz aurre iritzi asko gainera. Horrek apurtziaia nik usten dodala pixkat pertsona modura hobetzen jutia. Eta gero hori, hartzen zara gauza askotaz, esan da bebe bai hori, ez tozu nahi pena hartu, baina hartzen da. Eta nik nekan gauza bat zan, bakaldian bizidan jentia eta nik ezin aban begira. Nik lehen gogoratzenaz, hori, gainera hemen Bilbon pilo bat dau, baina eske hau bizi izan nabanean konturatu nintzen nik uste baino gehiago dauzela, ez? Eta, klar, ikusten nabazan eta esaten ez dakit zelan urbildu, zelan lagundu, ez dakit kaixo esaten bota, ez dakit zelan sartu, ez ofendiduteko haurek. Eta hoin da gauza bat, eitzen dutena, ez da, geratzia, ero haurek esaten zozkuen, bakarrik nahi dugu ikustiak, jentiak guri ikustia eta ez ikusezinak ez izatia, eta zikeran, ez da, askotan ez da nahi dirua, ez janarizan, nahi da, igual, konversazio bat, o begirada bat, ez? Eta oin hori, itxia, jo, asko da, eta gai horretan eta gai askogaz. Eta nik uste do pertsona modura, pertsona hobi hauak bihurtzen gaitzula, ez, olako gauzak. Beste baten azalian egoti azkenian, ez dakita asko ikastia, ze gero bebai egoismo asko da, eta soziedad honetan eta bakotzian gehiago, ez? Orduan, garrantzitsua da beste baten azalian jartia. Janira, aurreko denboraldian, oztopoak gaindituz saioak Europako zirkon saria irabazi zuen. Zuk orain distantzia pixka batekin, zego mendio emango zenieke Borjari eta Mariari, saioari dagokionez? Ez dakit. Nik usten dut, jun bihar zariela,
Osa, ni izan itzan, ze ni beti naz, ni, gurotezan, ondo, ez dakit, aurre iritziak bat ditut, aurre iritziak ditut, ni beti naz, oso transparente, orduen, bizitzia zuen azaletik, eta ez pentsatzia, egoera bat bizitzen zauzen momentuan, ez pentsatzia zer pentsauko daban gero zuri jentiak ikusten dotzunian, niri egisa esan inoz ez tozte ardura asko izan, jentiak zer pentsatzen dauen nitaz, ez? Orduan, hori ja, favoreko punto bada, baina nire gomendioa da hori, zuek bizi, zuen azaletik, eta izatia beti oso osokuak, osea, zozer esan nahi badozu edo, zozer bizi nahi badozu edo, negar nahi badozuin edo bar edo ez ebez, aurrera, baina barrutik, bihotzez, ez beste pertsonetan pentsauta, ero igual albokuan, kidiari begira, honek esan dau ez edo bai, ez, astu, jentiak ikusiko zaitzuela eta astu grabatzen ari zaitzuela, orduan, bizi, hori, baina ezke hori bizitzan ziar nik usten dut, da gomendio bat, Janire Matila, mila esker gurekin izatearen gaur, eta ez ahaztuzuk ere, gaur iluntzean, eta baten abia puntua izango dela bigarren denboraldia. Ongi izan, eskerrik asko. Ikusiko dut, hori ziur, zueri. Aio. Eta orain... Beste abia puntu bat. Zegarren denboraldia da gure txokoak. Hori. Gure txokoak lehenengo denboraldia. Baina baini beste bost osoi egingo ditugu. Urte pila bat jarraituko dugula. Etorriko direnak, Etorriko direnak, kuidao. 2030, ez dakiz entzun dut, baina oso ongi. Gaurko protagonista perritxikoak dira ontxoak. Maria, gustoko kaldituzu. Bai. Baina joten altza mendira doez. Gustatzen dizu jatea. Eta mendira etzarete joten? Etzarete? Ez te topatzen. Zuek ez etzarete. Ni joan bai, baina neri hartzen ez utzi. Ez te txekula jakin zeintzu diren jatekoak da... Hori eros importantea da, Claro, ez que junda hartu egozain baino. Bueno, gaur pentsatzen dut gure Maialen triste ongo dela, bat dituzu probatuko. Guantxe esan diate pinganiotik, altxasutik, heldu zirela, baina tasko izugarria izan duela, ez direla iritsiko momenturako. Baino, beti hemen txegaude prest, joko txiki bat egiteko. Etorri zaitezten erekin. Perretxikuri buruz asko ikasiko dugu. Etorri zaitezten. Nerekin. Hau da, nere txokoa eta. Ai, que bonito. Gure txokoak. Iker Elizegi. Beto, mentxe jarriko da leire eta zuebiok hemen. Mentxe. Talde, 3 galdera ditugu, bitxikeriak eta jokuak edo jakiteko perretxikui buruz, bai? Lehenengo galdera izango da Xabier eta Maialenen zat. Asko dakigu. Asko dakigu. Eta galdera erraziona zuentzat da horregatik. Ai, badios. Venga, lasai. Jokoan dago, altxasurai bat emazatek, gero esango nora, errazioa izugarria gure Rafak prestatzen duen ontxoak eta. Baina sinatu eta eman, Lehenengo galdera, Xabier, Maialen, Xabier. Izena, seguro entzungo duzula, aspaldi. Laetiporus sulfurerus, ze beste izen du ontxo honek? A. Zuaitzeko kalabaza. B. Basoko oioa. Eta C. Mendiko mandarina. Hortz ikusten duzu. Kalabaza, bai. Zuaitzeko kalabaza. Zuek esaten duzue, zuaitzetako kalabaza dela. Bai, ala bai. Zuek ala ustuz. Ba ez da horrela. Beda, basoko oioa. Eta zergatik, koloreagatik eta zaporeako jaskoaren antza duelako, hartu zuen izen hori, begira, klaro, zuek ikusi zuen kolore eta kalabaza. Ai, oso errazatzen galdera. Oso errazatzen. Maria Bazakin esan. Kultura handia eduki behar da. Zuen galdera, bai? Eta jokuan, kuidau, zubiok. Ikote, hortxe. Zenbateko portzentajea du ontxo batek? Aibadios. A. Aibadios ez da. Ez da, aibadios. Baina, bueno, A. 60 B. 60 eta C. 80. Ez que pertsonok asko, baina ontxoek... Ontxoek. Zenbateko urasko izaten dute ontxo. Bai. 60, Ante la duda, beti nik test danetan duda baldin bakaz jartzen. Hala izate, azterketa bat gala, Oso, ona, ez du beti jartzen duzu ze? Beti. Osaka. Txasun dakazu, elazun revuelto ontxona. Ona. Ontxok eta asko dakate, urasko. Leire, zu bakarrik jokatuko zu. Niri badakizu oso azkarra zarela bakatik, lasai. Oso eta ontxak, Bai. Bueno, begira. Tira, nahi ezunakin, tira. Bada ontxo bat, insektuak, zombi bilakatzen dituena.
nola deitzen da? A. Cordyceps, oso izen normalak dira. B. Metarhiceps. Eta C. Helicegis biceps. Gauza bat esango izun, Maria, nik gaurkoan duda badakat, baino ze ez dut esango. Zergatik ez? Helicegis biceps. Baino hori pentsatzen ez dara izango. Esango izun berriz. A. Cordyceps. B. Metarhiceps. Eta C. Helicegis biceps. Izen normalena iruditzen zait, Cordyceps. Izena normalena, A ver, es que metarhiceps horri gitarrista bat iruditzen zait. Metalero bat. Nik B. Nik C. B, C, eta leireta. Da, oso ongi! Cordyceps, oso ongi. Egunero zerbait ikasten, guazen horako atala egiten. Baina lenguoz ondo, Baina lenguoz ondo, Zuko zongi, ez dute zer jango, zu biopai. Bat biru lau, lauentzako maia prestatu bai, non, Arkangoa tabernan, Altsasuan, Jabikin egon naiz, hango kamareroa erra, Barrafa, bera da nagusia eta lanen tope zabilan. Ez dakizu ezen badakin tiponek, ontxoi buruz eta perretxiki buruz. Antxa onginen denetatik probatzen, gozatu. Perretxikotan Egunon! Altsasura iritsi du, zer moz? Ongi. Iaile zemengo nausia. Ez, nagusia Rafa da, atzian gionkoa bere gauzak egiten. Etorri honea, Vale. Irekin itzei Marrita, eutxi Javi. Noiz hasi zineten zuen lanean? Nik jamaten dut urte bat inguru hemen. Bia taberna eramaten du 1982 urtetik. 82 urtetik? 81 urtetxo. Jesus. Ordon, produktu ona erabiltzen duzue. Produktu ona eta gainera gustatzen zaigu lantzea denboraldiko produktua ez. Eta horrek ematen dio xarma berezi bat. Enteatu naiz gainera Repsol etorri dela eta ez honea gasolinan bila. Zer ekarri du Repsol horrek? Sariren bat edo? Hori da, Repsolen soletea edo ditzen da sari hori. Eguzkila bat izaten da, ez? Eguzkila bezalakoa da, bai. Horrek ze, kriston ilusio ingo du ez da, Javi? Kriston ilusioa. Azkenean hori zure lanaren erreflexu bat. Baina ikusten du gor, nola lan iten den, edo oiendek bezerok zer eskatzen duen. Zer eskatzen du batez ere? Bereziki hori, hasi zen inguruko gauza guztiak eskatzen dituzte, onkuek daukate xarma berezia, eta bereziki orain udaberri maiatzaldera perretxikoek daukate piso handia. Orduan tita batean, zuk eskatzen zu, revuelto bat izan daiteke, perretxikun revuelto bat, eta Rafak tita batean erakutsiko digu nola egiten den. Ados. Venga, irekin, Javi, non danen zukaldea. Hemen. Venga, bagoazen. Rafa, egunon! Zer moduz? Ongi. Nahi duzunean, aber nola prestatzen duzu. Ya está, Rafa. Ze azkar. Hauxe da momentu niretzako gogorrena eta zailena. Ona ez, urrengoa. Aizu, Rafa, guain gustatuko litzaidake, kanpora ateatzea, eta Altsasuko jendek eaz esaten du, zure revueltori buruz. Bai, oraintxe berda. Nahi duzunean ba, venga! Bueno, Rafa, hazer nolako itxura dakan honek, arrakasta handia izango du Altsasun bai, ala bai. Placer bat, artistas, aio! Hau Arkangoako, revuelto de hongo, sarra, venga! Eta Arkangoa tabernak lortu du nire kalitatezko saioa, darra. Eunon! Baina esatzen probatu nahi. Eunon! Iepa, Eunon! Ni mendira joan naiz propio ontxobi jazueri errebuelto bat egiteko. Eta zu baldakizu ze goxua den errebuelto ontxo bat. Begiratu ze goxua. Bai, izak edo. Ontxok! Oantxe bozaldu duk. Baina hau ez. Beitu begiratzen ari zara. Ze tabernako izan daiteke, ontxon revuelto hau. Arkangoa. Arkangoa, klaro. Ze taberna izan daiteke. Arkangoa. Tuta, askotan joaten atzera probatzea. Lasai pentsatu, venga. Del Arkangoa. Jesús, qué rápido. Arkangoa. Arkangoa, bai. Muy bien, preparada, oso ongi. Ze goxua, ezta? Que txoio ni honea etortzea, que txoio. Venga! Hau partista, venga, galdera bat. Zein da munduko perretxiku pozoitxuena? A. Polikiroldegiko dutxatan ateratzen dena, horrere kuidau. B. Senderilla edo hankaluzea. Eta C.
Amanita faloides. Famatu hau da, Amanita faloides. Amanita faloides. Alaxe da, Amanita faloides. Venga, artista! Herrik asko. Venga. Venga, artista, aio gerarte. Niuan galdera bat ingo izut, eta galdera oso erraxe da, non daude perretxiko gehiago munduan? Behitu Usaia, eta behitu ona. A, Goizuetan, nire herrian, berriz Usaia, berriz ona. B, Amazonian, berriz Usaia, berriz ona. Edo C, Ultzaman. Ultzaman gehiago seguramente. Ultzaman. Netako Ultzaman. Ultzaman zuretzako izango da. Amazonian, 200 mota desberdin daude. Zu joaten zara Ultzamara perretxiko bila? Ez. Alsazuko mendietan. Mendietan. Hori ez zara Amazonian egon da. Ez ga joango ara perretxiko bila ez da, Benjamin. Probatu eta zure iritzia jakin egon. Hau da, izugarriona. Izugarriona. Arkangoako ontxo errebueltoa. Ai, zepen hartu zuen ez probatzea. Hori ez da egiten Xabier. Joan mesedez, Arkango, Altsasua, Rafa, fenomeno da. Benetan esaten dizuet, artista handia. Oso bideo politia gaurko eskerrik asko, Mikel. Aizue bikote, gogoratuko dugu, abia puntuaren bigarren demoraldia gaur. Ostegunero gaurtik aurrera 10:00 ETV baten. Eskerrik asko hemen izategatik, Maria eta Borja, zorte hon, eta gozatu lehenbiziko atalarekin, eta beste egin ere, bai? Eta zuek ere gozatu, Ezaztu, Urduri altzabete. Ni goguakin, ezaztu, mesedez, ezaztu inorrei, Mikel. Ostegunero, Alista pasa, ikusko zu hor gaude. Ostegunero, minuz eta gero, txak, horre hongo behagu. Lehen eta Mikel, eskerrik asko zuen, Zuk uste duzu perretxikoren batek harriko zidula? Ara, haze pozartu dudan, guazen estrabiara esaten non da begira norra gertu den. Eta berriz ere mostradorea utxulsa. Gure poletusa, men. A ber, mostradorea bada, badakitzu, batzuk badaude, dantzan egoten diena, eta beste batzuk egoten dira, mostradorean, hau bajutxoa da, ez da? Baina jarriko ginateke honetara ere. Noski baiet, baina hori, egia da Maialenek esaten duena, ez? Zerbait falta dela, eta nik ez dut ekarri, gaurkoan ere. Baina beti historia politiak ekartzen dizkizuet. Egia da. Kontu kontari aritzeko gauza freskoak ekarri behar dira. Gaur freskotik gutxi. Ez dakit, hemen barruan egon zarete, baina nik kanpotik etorri nahi. Bero, eske ez da epel. Bero. Eta, bueno, epeltasuna eta berotasuna ere behar dugu, momentu hontan, ari gatzaio belarrari begira, belarra ernatu beharra dago, eta luzatzea nahi dugu, eta, bueno... Ongi dator arduan? Bueno, motel, gure kasuan oso motel. Baina beroa hau diot. Beroa ongi datorkigu, beti ere, freskotasuna ere ez da txarra, bero gehiegi ez delako ona, eta ezetasuna. Eta oraingoz denetarik daukagu, beraz, oso ongi datorkigu. Gaur pozik gaude. Bueno, bai, gauetan freskatzen du pixka bat. Fresko hori, ongi etorriko zaio belarrari, baina, bueno, oreka hori, ez da? Orain, egoten gara oso momentu estresantean. Ze, 24 gradutan, 27 gradutan egon gaitezke, baino goizean, agian, minus batean egon gara, edo 0 gradutan. Alegia, lantxur da goizean, eta arratxean, edo eguerdian hobeki esan da, 24 gradu, ez? Kriston aldaketa termikoa ematen da, eta horrek estres pixka bat ere ematen du. Baina egia da, ezetasunarekin eta epeltasunarekin udaberria datorrela, loreak ikusiko ditugu larreetan, begiratzen balin badugu, adi egon, nola loratzen hasten diren, horregoten dira, lore hori batzuk larreetan ikusten diren hoietakoak. Hoi dira, ardia larrera sartzen denean, jaten dituen lehenbizikoak. Eta, bueno, hortik dijoak igula asuntua. Baina gaur azoka gardenak. Gaur azoka gardenak. Azokak eta gardenak. Bi hitz hauek ulertu behar duguna da. Bertan azoka horretan topatuko dugun mozkina eta topatuko dugun saltzailea, mozkin hori ekoiztu eta transformatu duena dela. Alegia gardentasun osoz, ari dela ematen, hartu eman ekonomiko hori. Alegia bezeroa eta ekoizlea elkarrekin eskuz esku dabiltzala. Horri deitzen diogu azoka gardena, eta badago Nafarroan ekimen bat, azoka gardenak 3 ostiralean behin egiteko. Hilabetean 3 ostiralean behin.
geltokin egiten da, eta bertan konpromiso bat dago. Alegia ekoizleok hartzen dugu konpromisoa, gure mozkinak hartu, eta jendarteratzeko. Gu mugitzen gara, horrek zer esan nahi du? Etxaldean egiten ditugun eguneroko lanak alde batera utzi egin behar direla, mozkinak hartu eta mozkin hoiekin jendeari eskura jarri behar dizkiegula. Itzelezko esfortzua. Suposatzen du, jakinda gainera ez dakigula salmenta egongo den edo ez. Eta hala ere, ariketa hori egiten dugu konpromiso bat daukagulako. Kontsumo eredu batekiko konpromisua. Eta kontsumo eredu horrek baditu bi zutabe. Zutabe bat da eskuz eskukoa, gertuko harremana, eta bertakoa. Alegia, bertan ekoiztutako produktuak. Horrek esan nahi du, garaira egokitutako produktuak direla. Bai? Eta bi zutabe horietan oinarrituta geltokin topatuko dugu bihar, 5:00 8:30 Ostiraletan da? Ostiralean behin. Eta geltokin Iruñan alegia, ez da? Iruñako geltoki zarrean. Bertan, berez, badago gu bizilur ordezkatzen dugun ekoizleon denda bat, eta berez gure mozkinak bertan beti daude. Baino ez dugu aukera izaten eskuz esku bezeroekin zuzenean harreman hori egiten. Horregatik, hartzen dugu konpromisoa, hilabetean behin, ostiral batez, bertaratzeko, eta bertan bezeroek eukiko gaituzte. Bertan egin ditzakete nahi dituzten galdera guztiak. Gainera zerrenda oparoa eukiko dugu, Bai, eta galdera asko egiten dituzte? Bai, normalean gu gaztakin ibiltzen gara, eta gaztarekin normalean zalantza izaten da gazta fuertea den, ez den, gatzagi naturala daramanean zer esan nahi duen horrek, gaztaren ontze egokia bermatzeko nola gordetu behar den gazta hori, alegia hemen bibazueken ematen dudan informazio hau emateko aukera eskuz esku eukitzen dugula. Eta bertan pentsa, gu gaztagilea gara. Baina denetik egongo da. Denetik, eztigileak egoten dira, baratzezainak, adibidez, baratzezainek produktu oso garaiko bat ekarriko dute bihar horburua. Nafarroan hain famatua den horburu hori, orain, hasiko da momentua, horburu fresko eta goxoak jatekoak, ez? Eta, hauntz gaztak egongo dira ere, garagardo, etxean egindako garagardoak, zukuak, babarrunak, oraindikan, badakizue, kosetxa usta bildu egiten dela, eta urte guztian zehar eukitzen direla, egongo dira txerrikiak, euskal txerriak hemen ezagutu ditugu. Ezagutu genuen, Lorenzo Sarratea, bera Baztanen dago, ardiak ditu, eta euskal txerriak ditu, eta horrekin txerrikiak egiten ditu, beran egongo da, beraz, hola labur bilduta, hemen bibazueken aurkeztu dizkizu egun ekoizleak, zuzenean, beren mozkinekin, jendaurrean eukiko ditugu, bihar, eukiko gaituzue, bihar, geltokizarrean, Iruñako geltokizarrean. Esan beharra dago ere, Azoka Garden eta Zari Bagara kontzeptu bat eta zari garela. Hauek ez dira Azoka Garden bakarrak. Azoka Gardenak Euskal Herrian luze zabalean ematen dira, eta badaukagu plazara bezalako ekimena, Lizar Herrian adibidez, zeinan Azoka Gardenak dira. Eredu bat eta zari gara, eta eredua zein da, ekoizleak berak saltzen dituela bere produktuak zuzenean. Zarautzen ez dago horrelako zerbait? Bai, eta han, ametsolako gure lagunak egoten dira, zazkiak eta produktuak salgai. Jartzen bereiek baserria handaukate, eta Julen Zulaika, hemen ezagutu genuen ere, han egongo da bere mozkinegin Euskal Herrian, esan dudan bezala, luze eta zabal. Harreman zuzena eta bertako produktuekin. Gero gure produktuak ez dira hor bakarrik egongo. Denda txikiak eta bertan, badakigu, Endaiakop, Sabaia, Labore, Landare, badaude, denda eta kontsumo eredu jasangarri eta iraunkorrak eskaintzen diguten espazio asko, bihar bat eukiko dugu geltokizarrean. Iruñean, eta ez hutsegin, ze ez da aukera asko eukitzen horrelako harreman zuzen bat egiteko gaur egun. Zu egongo zara, ez da? Gu egongo gara, noski, egon beharra daukagu, eta ez datorren ostiralean, baizik eta edo bihar, baizik eta urrengo apirilean 21 beste bat izango da, eta horrela, poliki-poliki,
hilabete topatuko gaituzu. Aritz Gambo, eskerrik asko. Politia, Mila esker gaur ere gurekin izatearen. Eskerrik asko, Ez aztu bihar galdera batzuk erantzun behar dituzula, Hori ere bai. Hori ere bai. Bihar lehen da biziko orduan oso gai polita. Bihar Euskal Herriko herriak ezagutuko ditugu txoko txiki eder asko ditugulako hemen. Eta bigarren orduan Jon Gurrutxaga eta Urbil Artola musikariak hemen izango ditugu Belarrostoak proiektuaren berri emango digute, beraz musika eta gauza gehiago biharko ere zoragarria izango da, orain eguraldia. Biba gu eta biba zuek!